Kaixo, gure proiektu komun honetan, eskualdeko euskal hedabideen arteko proiektu honetan, arlo ezberdinetako jendea elkarrizketatuko dugu, gonbidatuko dugu, eta kirol arloari hasiera emateko gonbidatu dugu eskualdeko erreferente nagusietako bat gaur egun, ez? Ander Elosegi, Urbizietako piraguista, ezaguna, aurten hirugarren aldiz Olinpiar Jokoetan izan dena, eta hementxe dugu gurekin, ongi etorri Ander. Bai, eskerrik asko. Gurekin izango dira baita ere galderak egiten, gure lankideak, Urko... Bai, Urko Etxebeste naiz, Hitza egunkarikoa. Eta nik neuk, Koldo Nausia, Antxeta Irratitik. Eta Anderrekin hasteko, aipatu dugu aurten izan dela Rion, Olinpiar Jokoetan, 8. postua eskuratu zuen, finalista berriro, eta Ander, uki dituzu hilabete batzuk, hausnartzeko, emaitza hori liseritzeko, eta ez dakit asko aldatu den momentuan eduki zenuen, sentsazioa, eta gaur egun, pixkat, hausnartu ondoren duzuna, nola ikusi duzu? Ez, egia da, hasieran, finala bukatu nuenean, sentsazioa izan zela, pena sentsazioa edo amorru sentsazioa, ez, banekilako, hobe egiteko negola eta jaitsiera ez zela oso ona izan, ez? Ez zen, hala ere hain kaskarra ere ez zen izan, hori banekin, baina, jakinik ze egoeran negoen, banekin hobe egin nezakela. Gero egia da, ja, hotzean, ikusita, jakinik, goi mailako kirolan holako gauzak gerta daitezkeela, konten, ez, azkenean, beste final bat da, 8. egin nuen egia da, baina diploma aldi berean eta hirugarren, diploma izan da, konten, baina, jakinik, hobe egiteko aukera nuela, eta nahiz eta hirugarren joko olimpiko hauetan, emaitzarik, nolabait txarrena lortu, nere burua ikusi dut, inoiz baino gertuago, domina hori lortzeko, ez? Eta azkenean horrek, harro sentiarazten nau, ez? Jakiteako hor nagola eta jarraitzeko indarrak ere eman dizkit, ez? Eta alde hortatik kontent. Nolabait ere oihartzun aldetik, ez zuretzat, baizik eta komunikabideetan eta jendearen artean eta horrela, nolabait, domina lortu ez izanak hiru, olinpiar, joko hauetan itzalean uzten du, beste lorpen hori, hiruetan finalista izatea, hori horrela ikusten duzu eta zuk nola hartzen duzu? Ez dakit, ez dut uste, joko olimpioetan domina lortzea oso zaila da, eta hiru parte hartzea bera oso zaila izaten da, eta domina lortzea zer esanik ez, ez? Eta nik uste dute ni, gertu egon naizela bi joko olimpikoetan, hauetan, pixka bat, urrutixeago, baina nik uste hirutan, hiru aldiz parte hartzea badula meritua, eta hirutan, diploma postutan egotea ere ez dela bat ere marka txarra, eta nik uste dute egia da ez lortzea, eta jendeak, espero zuena ere hori zela, baina nik uste dute, hor dagola, eta nik uste dute jendeak eta orokorrean, oso positiboki baloratu dela. Bai, Tokio 2020 buruan duzu, edo ordura arte iristeko Olimpiada deitzen den ziklo horretan lan asko dago egiteko oraindik. Buruan duzu Tokio 2020 edo ez? Momentu honetan ez, aurreko joko olimpikoak, bai, prestatu ditut, 4 urteko zikloa prestatu dut, 4 urte bezala, ez? Buruan, joko olimpikoa aukita, baina orain ikusten dut, urtez urte jo beharra duala, eta ni badakit, ondo nagola eta ondo zainduta iritsiko nintzakela egoera honean, baina orain nahiago dute urtez urte joan, eta ikusten badute egokia eta ondo nagola, egingo dute edo saiatuko naiz, Tokion parte hartzen, baina momentu honetan nahiago dut urtez urteko planina egin eta ez gehiegi pentsatu. Ander, urte olimpikoetan, olinpiadetan zehar bereziki, ba, kirolari olinpiar jokoetan aritzen zaretenak oihartzun handia duzue komunikabideetan, ba, portada izateraino ere, gero 4 urte horietan, urtez urte, aipatzen duzun bezala, behar bada ez hainbeste, ez dakit nolako babesa sentitzen duzun zentzu horretan, kirolari gisa. Bai, hori nabaria da, ez? Gure kirola ez da oso famatua nolabait, eta prentsan, egia da, ba, oihartzun handia duela, Joko Olimpikoen garaian, eta gero, ba, jonazo handia sumatzen dugula, ez, orokorran. Baina, bueno, ohituta gaude eta badakigu zer den hori, badakigu eta onartzen dugu, ba, kirolak halako oihartzunik ez dula, eta nik bizitu izan ditudan 3 Joko Olimpikoetan, ba, oso nabari izan da. Eta, bueno, guk hori horrela dela badakigu, baliteke bestela izango balitz, ba, kirolarentzako ere hobea izango litzakela, baina, bueno, esan nahi dut, horrela izatea tokatu zaigu, kirola, ez dauka halako oihartzunik, eta, bueno, zentzu horretan, ba, onartzen dugu eta ez da zer gertatzen. Bien bitartean beste kirol batzuk hartzen dute, ba, oihartzun mediatikoa edo, baina egia da hamarkada luze batez, goi mailan, aritu zarela, piraguismoan, esan baiteke, piraguismoaz bizi baitekela, beraz, edo? Bizi, egiten den bitartean eta emaitzak lortzen diren bitartean, ba, badukazu, bueno, baditugu laguntzak, bekak eta hortatik, esan nahi dut, lanik egin gabe bizi daiteke, baina, guk garbi dugu, emaitzarik, lortzen ez dugunean, bueno, beste zerbait egin beharko dugula, ez? Hau ez da futbola eta oso garbi dugu, ba, hau bukatzen denean edo ja emaitzetara iristen ez garenean, bueno, ja kirola kontu edo goi mailako kirola utzi beharko dugula eta beste gauzetan sartu. Guk, nire kasuan oraingoz, badaukat, baditut diru laguntzak eta badaukat aukera honetan jarraitzeko, baina bueno, badakit, eta oso kontziente naiz eta ni eta nire kirolan parte hartzen duguna, bueno, ez hori bukatzen denean, ba, aurrera segi behar dela eta beste gauzetan hasi. Momentuz baduzu piraguismora dedikatzeko aukera hori, eta zein izaten da, ba, bueno, zure egunerokoa, entrenamendu aldetik, badago arazo handi bat, eta da, ba, askotan kanpora joan behar izaten duzuela, ez, entrenatzera? Bai, gure kirolak eskatzen duena da mugimendu handia, ez? Egia da, piragua eta errekara lotuta dagola, baina hortaz aparte, goi mailako lehiaketak eskatzen digu erreka mota askotan entrenatzea, ez? Eta horrek eskatzen du, hori, negu garaian, kanpora joan behar izatea entrenatzera, udan ere lehiaketa direla eta, bueno, Europako herri askotan ibiltzea entrenatzen, eta egia da, ba, exigentzia maila hori altua dela, ez? Eta, bueno, gu ohituta gaude nolabait holako bizitza ematera, asko mugitu izan gara txikitatik, ja Santiagotarrak, kluban ere hori ikasi dugu, beti mugitu izan gara asteburutan, bai Frantziara, bai, bueno, leku askotara, eta horrelakoa izan da, nolabait gure kirol bizitza, eta hori da ikasi duguna betidanik. Bai, Gipuzkoan, Maialen Chourraut, zu zeu, hori ez da kasualitatea. Ez, egia da, nolabait, belaunaldi ona eduki dugula, ez? Azken urte hauetan, kirolari eta batez ere piraguista onak atera dira, Gipuzkoan, bai nik uste dut, Irunen, lan ona egiten dela, Donostian ere, Atletico San Sebastianen, bueno, egon delako nahi hori eta nolabait, lortu dugulako, ba, nahiz eta, egoerarik onenak ez eduki, bueno, jende ona ateratzea eta sumatu da, ba, gogoekin eta lana eginda, bueno, goi mailako kirolariak ere atera daitezkeela, eta nik uste dut, harro egoteko egoeran gaudela momentu honetan. Bai, egoera onenean ez zaudetela esan duzu, batez ere instalazioez eta ariko zela pentsatzet,. Gogorra al da, kanpora joan behar izan hori, hemen ez izatea instalaziorik? Bueno, esan nahi dut, hemen ez daukagula goi mailako edo goi mailan aritzeko kanalik etxean bertan. Frantziara jo ezkero Paven badaukagu kanal oso, bertan, bueno, Urbizetako kanal oso egokia entrenatzeko, ordu terdira dago kotxez, eta bertan asko entrenatzen dugu. Egia da, entrenamendu edo goi mailako entrenamendu horiek egiteko, mugitu beharra dugula, baina hala ere hemen, lan ona egin daiteke neguko lan hori, ez, de volumen handiko lana, gimnasioan, bai, ur lasaian, eta nik uste, plangintza on batekin eta ondo jakinda, denboraldiaren ze partetan zer interesatzen den, nik uste dut, lan oso ona egin daitekeela, nahiz eta gero eskatzen dizun, kanpora joan behar izatea. Urbitzien instalakuntzak egiteko proiektu bat bazen Irunen aspaldi, ez da aurrera eraman, baina ez dakit, hontan ari zareten kirolarien aldarrikapen bat izan daitekeen. Bai, hori proiektu oso polit bat izan zen eta lastima, ez zela aurrera atera, ez? Guretzako nik uste salto handia izango zela, batez ere Urbizitako, pirauistontzat, baina azkenean, nik beti esan dut nahiago dala hortan ez pentsatu, ez zen atera eta listo, eta ahal dugunakin, entrenatu, ez? Eta esan bezala pena handia izan zen, guk eta Urbizitako kirolario, ilusio handia genulako eta ez zelako atera. Baina egia esan, nahiago dut hortan ez pentsatu eta ahal dugunakin entrenatu eta aurrera segi. Ahal duzunarekin diozu, betidanik Santiagotarrak Arraun elkartean, ez duzu zalantzarik ukan, sekulan. Beste alde batera egiteko? Ez, ni hemen hasi nintzen, hemen ikasi dut dakidan dena nolabait, eta ez dut ikusten nere burua beste talde batean, ez? Nere herriko taldea da, lotura handia ditute berakin, estatu mailako txapelketetan ere berekin, parte hartu dute betianik, eta ez dut uste aldatuko danik, ez? Kirol honetan gainera ez dago, nolabait ez dago klubez aldatzeko joera handirik, eta nere kasuan ere ez dut, hortan inoiz pentsatu, eta nik uste dut, nere lehenengo txapelketa Santiagotarrekin egin badut, azken ere Santiagotarrekin egingo dala. Santiagotarrak elkarteko, lagunek, jarraitu izan dute beti zure ibilbidea, aurten ere, finala ikusteko elkartu ziren, gainera gero bestalde, aipatu, Irungo beste elkartek ere, hautatu zaituztela aurten Irungo kirolari hoberen, sentitzen duzu, herritarren babesa eta ze garrantzi dauka zuretzat horrek? Bai, bai, sumatzen dut, ez, azkenean eguneroko bizitzan, hainbeste sumatzen ez den zera hori, gero, goi mailako txapelketa batean, eta batez ere joko olimpikoetan, daukan oihartzunagatik, sumatzen da, herriko jendea, eguneroko bizitzan, sumatzen duzun laguntza hori edo apoio hori nolabait, badagola, ez? Eta batez ere, zuk esan bezala, nola joko olimpikoetan, nola taldeko, bueno, klubeko jendea nola joan zen, dena batera, tabernara animatzera, eta gero kaleko jendea nola askotan, ezagutzen zaituen, eta, laguntza hori ematen dizunez, nolabait eskertzekoa da, eta batez ere sumatu dut, aurten, laguntza handia eta herriko berotasun hori, eskertzen da. Hamarkada pasata, daramazu goi mailan, zertan aldatu da? Ander Elosegui kirolaria hamarkada pasata horretan, zertan aldatu za kirola bezala? Hobera egin duzu? Ez dakit, nik uste baietz, ez? Azkenean, kirolak eta kirolariok, badaukagu, eboluzio bat, eta normalean hobera izaten da, ez? Nik, sumatzen dut, kirol mailan adibidez, Bueno, fisikoki eta teknikoki, bueno, hobetzen zoazela, baina batez ere aldaketa nagusia, buruan, ez? Txapelketa garrantzitsu bati aurre egiteko, jarrera hori, edo heldutasun hori da gehien sumatzen dudana, ez? Gogoratzen dut, gaztetan, oso urduria nintzela kasu horietan, eta askotan nula oso ondo pasatzen, ez? Eta orain, adinak ematen dizun, lasaitasun hori, batez ere erronka handi hauei aurre egiteko, sumatzen da, eta batez ere Joko Olimpikoetan, sumatu dut, lasaitasun hori, ez, adibidez, semifinala edo finalari aurre egiteko, eta horregatik diot, nahiz eta Joko Olimpiko hauetan ez, emaitza hain nola lortu, ikusi dudala nere burua inoiz baino gertuago domina hauetatik. Gero, pena izan zen, finaleko jaitsiera ez zela onena izan, baina alde hortatik diot, sumatu dudala zea hori, ez, heldutasun hori eta lasaitasun hori, lehiaketari aurre egiteko. Ander, ja bukatzen joateko, azken galderak, aipatu duzu 2020, Tokio 2020 urrun ikusten duzula, urratsez urrats, pausuz pausu joan nahi duzula, hala ere ez dakit zein duzun hurrengo erronka hola begiz jota. Bai, aurtengo denboraldiko erronka nagusia izango da, munduko txapelketa, PABen dena, 2017ko iraila bukaeran, eta hori da momentu honetan prestatu nahi dudana, ez? Aurreko, ziklo olimpikoetan, burua izango nuke joko olimpikoetan, baina aurtengo kasua desberdina da, eta orain, nahiago dute urtez urtera, urtez urteka jun, eta kasu honetan, erronka nagusia munduko txapelketa da, eta oraingo denboraldia prestatuko dut batez ere, munduko txapelketa hori ondo prestatzeko eta emaitzarik onena lortu ahal izateko. Helburu horiekin, erronka horiekin geldituko gara, eskerrak eman, bueno, berriro ere bai Anderri, bai gurekin dauden beste lankideei, eta zuei noski, ikus-entzule, irakurle ere izango zareten horiei, mila esker eta hurrengora arte.